Castellerrak. Froga honetan, taldea bitan banatuko da. Bi partaide eta kapitaina dorrea sortzeko eta beste 8 kasen garraioa zaku lasterketa bidez egin beharko duzue. Hasteko, binaka aterako zarete eta zaku lasterketa egingo duzue. Hau guztia kutxak eramateko. Bitartean, partaide batek kutxa horiek hartuko ditu eta beste partaide bati pasako dizkio. Azken partaide honek dorre handi bat osatu beharko du eta bera dorre horren gainean egon beharko du. 10 minututan kutxa gehien jartzen duen taldeak irabaziko du.